Ze polita den irabazlea, txapel eder bat jartzea, ta berarentzat zer esanik ez, hori horrela hartzea. Zure lanean saiatu zera, ta lortu zuganatzea. Nik opa dizut horrei begira, eta horrekin gozatzea. Mil esker Iker Alustizari, Esoaintasukiari, Eizagirretar bizkieietan, Hernaniko kuadrillari. Ume beldurti hau jartzearen, erratz batetik kantari. Zuek bezala bertso eskoletan, ari da jende ugari. Konpromisoa eta jolasa, hitza direnez gauza bi. Bertso eskolaz, bertso eskola, belaunaldiz belaunaldi. Hau zuentzat zeratelako, ahots bat ematen ari. Isilik egon behar zuela, esaten zioten.